Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Erromatarren aurka asteris galiarra, Panorama instruida, Obelis baldarra, nire fixen laguna bihurtu da milu, tintinegin jarriru amaika iztilu. Tintinegin jarriru amaika iztilu. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. liburutan barrena bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Teorikin zirkora sartu zaigu ibai, Xatitanek berriz ez dute joan nahi, aragaltza gorriak dauzkagu hementxe, tartaloa estadila kantari horrentxe. Tartaloa zadila kantari horrentxe. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. liburutan barrena bidaia dezagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Itxasotan da bizandokan pirata, Zinarritan sartu du Merlinek ezpata, ikusi aldu inor mobilik zuririk, Aliziaren lagunik mugliren oianik. Aliziaren lagunik mugliren oianik. Misterio liburuak ditut gustokoen, argia itzali dute amalgabi hemen. berandu omen data duartzeko garaia, gaboneko bestetan jarraitu. Aizu, aspera egin da naukazu, Zulo beltza daukazu buruan. Hoxe. Zulo beltza buruan. Txanoan akaso. Txanoan ez. Kaskezurrean daukazu zuk zuloa, babua. Jesus! Zer gertatzen zaizu gaur nirekin? Insoportable zaude? Liskarrean hasi baino lehen, hobe genuke gure lagunak agurtzea, ezta? Kaixo, karapaixo! Ezu, ni gorra nago ala zuek mutu. Kaixo, karapaixo! Aizue, arratsalde hone, eta barkatu niri umore txarra. Baina, aizue, ongi etorri trikitraka trikitronera, Osondo, ederki, horrela ikusi nahi zaitut, Juanita, umoretsu. Ah, berriro egin duzu, berriro! Berriro egin? Zer? Juanita deitu didazu, eta goizean Frantseska, atzo Josepa, eren egun Antxoni. Beno, batzuetan nastu egiten naiz. Batzuetan nastu, ez duzu inoiz asmatzen hori da arazoa. Tira, ez jarri horrela. Ez da berriro gertatuko. Buruz ikasiko dut zure izena, Eustakia! Pepillo, karramarro batek baino talentu iskasiago daukazu. Eta badakizu zer den okerrena, ez duzula erremediorik, hoxe. Jolín, pikolín. Batzuetan, genio bizia dauka seguro landereñoak.
Baina hor konpon trikitron. Alde egin duenez, orain sikira atxeden pixka bat hartzea tokatu zaik. Eta hemen txeixeriko naiz, patxada ederrean. Epa! Iapa! Kaixo lagunok! Izer, Pepitxo, burumakurrik uste hau motel? Burumakur? Burumakur ez. Burua hundi ikusten hau. Kabezon! Orain bertan alde egin du hortik. Petral da bil neska horie. Zer diok, maitan egit petral da bilela? Tira, meserez, Pepitxo, zerutik etorritako aingeru zoragarri hori, asarre da bilela? Ui, gauza izugarriren bat gertatu da orduan, Pepitxo zer egin duk gaur? Berrire gozoki guztiak jan aldituk? Ez? Ez zuen ba, mirrikolaren errezeta galduko, Okerrago. Hauka pasa da, gure pamposaren janariakin peliperen ikazan hasteko, Solo morpegi horrekin, zerbait, ezeronik ez, zeu. Ez da hori. Bere izenarekin nasketa txiki bat izan dut, besterik ez? Zer dio, txiri, Maripili deitu diok baitan eri... Melontzia! Melontzia deitu dio, seguru horretik atxeratu da. Ez jauna, nien naiz horren baldarra, Ederki dakit nik bere izena. Zer? Ez didazu esinesten? Ikusi nahi duzuen? Ja. Ba, Erne, banoa. 1, 2, eta 3. Maitena dizuen da, horixe. Sentitzen diat, baina neurri zorrozak hartu behar dikiago, Hau, ire esatintasuna, ire ignorantzia, onarte zinadu. Gauzo bat esango diat, gure markesaren izena ondo ikasten estuan bitartean, Agapitxo izango ez. Agapitxo, estongoa, hartaburu aga. Agapitxo, txoropitxo, eta kitxo. Zoazte antzarrak perratzera. 3. Eso. Baina, ondo pentsatuta edorki dago, izena azte hau. Aro berri baten hasiran gaude izenak eta dena aldatzen, Hoize, Maitena, Agapitxo, Pirri eta Txikiton. Orduan nieu, kikirri izango aiz. Pirri, Kikirri eta Txikiton. Aia, cuidao! Daritzen gara goxokiak aten. Komediak ditugu hortzatxoak zaintzen. Denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Aia, cuidaz! Aste burua maituta eskolara buelta. Gure kalbarioak askenik estuta. Baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa? Aia, cuidaz! Dutxatu behar dugu ia egunero.
Boia begietan sartzen zaigu gero. Baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa. Allá, cuidaos. Katarroa rapatu muki eta guzti. Doministikoa egin taurrekoa busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa. Allá, cuidaos. Allá, cuidaos. Kuku, kuku. Kukurukuku. Lagunok, hemen duzue unibertsoko kirolaririk ezagunena. Galaxy Golfari! Bena, lagunok, orain erakustaldi itzela egingo dizuet. Orain baia ikusiko duzu, Argi dago, makilonek ez du balio golfean aritzeko, ez da? Ez. Ze ote da? Unpean ibiltzeko tutua da! Itxasoan murgiltzeko balio du, ez da? Ez. Orduan... Badakit! Joko olimpikoetan, xabalina jaurtiketa egiteko. Begira, jaurtiketa ona! Jaurtiketa ona! Azkenean aurkitu dugu. Ez? Jo, pega, estramankulonen zertarako balio duen, deskubrituko dut kosta la kosta, Zertarako? Nola? Abortza! Irikitzeko, irikitzeko? Itxasontzi baten, Euskal Herritik... Txalupa da! Txalupa da! Bai! Ez! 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 Ia! Paratxuta da! Ez? Esango didazu ez zer den mesedez! Bai! Aterkia! Jo, bai, aterkia da, bai! Mil eskere lagunak joren instrukzio liburuan kontsultatuko dut eta gero momo hau zabalik utziko dut, bale? Hasten denean, da beharrezkoa, aterkizten da duen
trasten bondejua. Ai, oi, ai, trasten bondejua. Funtzio argia dauka, babestu burua. Funtzio argia dauka, babestu burua. Usatu ekaitzata, eguzki berua. Ai, oi, ai, eguzki berua. Txampiño jantza duen perre txikua. Gora kukua eta kukurru kukua. Kuku, momo. Kukurruku Galaxy. Kukurru kuku. Kukurru kuku. Aizu, momo, badakizu, planeta honetan zera biltzen duten euria egiten duenean? Ez da ideiarik ere. Aterkia, guardazola! Ze aurkikuntza itzela egin dut, ezta? Ala dirudi bai. Gaur txundituta utzi nauzu. Hobetzen ari zara Galaxy. Bai, ikusiko duzu hemendik aurrera, unibertsoko espioik onena izango naiz. Ba, hasteko eta behin, zabaldu azkar zure aterki bedeinkatuari. Abai, zertarako? Izugarrizko ekaitza datorrelako neska. Ekaitz kosmikoa. Ez zara ezertaz enteratzen. Kukurru kuku. Ekaitza lagunak, ura! Ni banoa, guzti egingo naizuta. Bueno, txintxoak izan ez guztie. Agur. Agur, kukurru kuku. Arrantza hona, Txirito! Txiriton, eman liburua, mesedez, Absurde basatia, kulturizida. Sentitzen dugu, mademoiselle, baina zerbait egitera derrigortuta geunden, hoize bainetz. Bestela, aur guztiak zuerla ikusita, liburu potolo aspergarriak irakurtzen hasiko dira, eta zu izango litzateke hori, anabasa mundiala, zurrunbilo kaotikoa. Aurtxoek, liburu politak eta egokiak irakurri behar dituzte. Rollo mordoioak, txirrirentzat, hoize. Txiton, guaxemak, ekintza borobila borutu diagu. Hau! Maitane, zer, aberia galanta egin dizute bihar pajola horiek ez da? Bai, txirri, haizu, liburu hori niretzako oso garrantzitsua da, Begira, bertan dauden lezio guztiak ikasiz gero, esamina aprobatu eta atzerrira joateko beka bat emango didate. Atzerrira joateko beka? Bai, lurralde eta lagun berriak ezagutuko ditut. Haizu, oso interesgarri iruditzen zait hori. Eta azterketa horretara edonor presenta daiteke? Bai, noske. Ideia ikaragarri eman didaztu, Maitane. Aurki izango duzu nire berri, mila esker, Pampoxa, mila esker! Aizue, haze irukotea, karakola izurdea eta baldea. Aizue, Pepitxori deituk beharko diogu, ia arek laguntzen hauen, Denon artean egingo dugu? Bai, ia ba, 1, 2 eta 3. Pepitxo! Pepitxo! Eben dator Pepitxo hartaldearekin, toazteara. Ui, triste xamar dago, Mari Carmen.
Gora bihotza polilla, animo! Ez dago eskubiderik gaur, dena alrebes ateratzen zait, dena. Neuk esango dizut zer egin behar duzu. Zer? Arazoak aztu eta gure ikazkin prestu hauekin ondo pasatzea komeni zaizu. Aizu, auskalo, agian arrazoi duzu. Zuen ziritzen zaizue. Jokoarekin hasi berri dala? Horrela nazu animatuko. Jokoarekin hasi behar dugu? Horrela, bai, aizue, baina badakizue jokoarekin hasi baino lehenago aurkezpenak egiten ditugula, ez da? Ia, ezagutu ditzagun lehenengo finalerdian zein lehiakide dauden. Lehenengo zein da? Ja, zenago? Garazi bazeta. Garazi bazeta. Aizu, Garazi, zuri hola oporretara joateko ze leku gustatzen zaizu? Tunez. Tunez? Eta Tunezetik zer dago Tunezen? Janari goxoa. Janari goxoa? Tira, aizue, bani joango nintzateke gustura Tunezea, ia Felipek egunen batean gaituen. Ia, eta bigarrena zein dugu? Aritz Urbieta. Aritz Urbieta, aizu, Aritz, zu oporretara noa joango zinake? Zumarragara. Zumarragara, Jesus, merkeatako zaizu, Eta Zumarragan zer daude, playa paraisiakoak eta ole zer? Pistinak. Pistinak, aizue, Zumarragan pistinak. hitz ematen dizuet biei asko animatuko zaituzte dela, Animo biei, aizue, lehenengo finalerdikoak ezagutzen ditugu, zeintzu dira bigarrenekoak? Ikusta duzu ze ondo nagoen inguratuta, Nor dut nere eskubialdean zuen ezkerretan? Maialen Perez. Rozten eta Garbi? Maialen Perez. Ondo, norekin etorri zara? Nere ama, nere izeba, nere lehengusina eta nere lehengusina. Jesus, ekipo guztiarekin, neska, primeran. Eta nur dugu hemen txe? Carla Blasco. Barkatu? Carla Blasco. Eta norekin etorri da Carla? Ama, anaia, lehengusoa eta aita. Jesus, aizu, sendiarekin bete digute areto hauek, primeran. Aizu, badagoeneko ezagutzen ditugu gure adiskide berriak, Bai. Zein ondo. Felipek irrikitan egon behar du eurekin jolasteko, beraz, etor dadila momentu hontan txe! Primera, Felipe iristen ari da guk lehenengo finalerdia egiteko. Ia Aritzek naziko gara bai Aritz, animatuta zaude? Barakutsi indarra oraintxe bertan, animo! Ui, animo Aritz! Haupa! Erki, lehenengoa! Ui! Bi! Oso gehitzea! Hiru! Jesus moteloia! Ui, Lau! Erki! Bost! Primera motel! Sei! Santiago, marcha! Zortzi! Bederatzi! Gara, etorri honera! Ikusi duzue lagunok, Aritzek bederatzi sartu ditu, eta lehen ikuntzagun Garazik zenba sartzen dituen. Beraz, Garazi hartu zure lekua eta animo aurrea, Haupa, neska! Ia punteria pixka bat, zindu! Epa, bi! Erdi, Garazi! Hiru! Songi! Lau! Bost! Garazi! Sei! Sartu azkenean! Zazpi! Oso ongi Garazi! Tira, lagunok ikusi duzue, Garazik zazpi sartu ditu, dagoeneko badukagu lehenengo finalista, itxointzazue momentu baten hor bankuan eserita, guk bigarren finalista aurkitu behar duguta. Maialen eta Carla! Ia Carlarekin hasiko gara, bai Carla, hartu zure lekua, eta erakutsi indarra, Venga, Carla! Ui! Bi! Hiru! Lau! Marcha! Bost! Jesus! Sei! Zazpi! Jesus! Zortzi! Bederatzi! Hamar! Hamaika! Hamaika sartu ditu ikaragarri lagunok. Ia orain barkatu, Maialenek zer egiten duen. Ia Maialen aurrea! Bi! Ui! Ia Maialen! Ui, orain bale, kale! Venga, Maialen! Ia hirugarren hori, venga! Ui, baitik anele! Hiru! Haupa, Maialen! Maialen! Tira, ikusi duzue, Maialenek 3 sartu ditu. Guazen danak aurrera! Guazen aurrera! Ia jaurtiketei gainbegiratu txiki bat emango diegu. Lehenengo finalerdia horrela geratu da. Aritzek bederatzi sartu ditu. Eta Garazik berriz zazpi. Beraz, Garazirentzat kamiseta polita hau eta txaloak ere bai, ederki eginduta. Eta gure lehenengo finalista, Aritz dugu, zorionak Aritz, animo!
Eta bigarren finalerdian zer? Ba, Maialenek opari polita eramango du etxera, 3 ikaspusketa sartu dituelako eta txalo ikaragarri hau berarentzat. Ikusi baituzue, Karlak 11 sartu dituela eta gure final handia jokatuko du. Zorionak! Lagunok argi eta garbi geratu da Donostin ikaskin trebeak daudela, bai oixe. Primerakoa. Baina ez da dena hemen bukatu, oraindik final handia bukatzea falta zaigu, beraz hemen itxaile gorentxe gatzartak. Gerarte, agur! Beharrezko alda hori. Bai. Bai, beste remediorik ez dago? Ez? Penaz, pentsatu zako ondo. Begira, emango ditiat, nire muki berde bilduma, eta txiribitonen hilerik gabeko bibotea aukera esino beha duke. Ez, jauna, ez. Ez diat sobornorik onartuko. Ulertzen? Kitxo. Ederki, txiribiton, ederki. Hori xezego kondo benetan, bestelako gizon ausartai esker, egin dik zientzia modernoak aurrera beti. Ikusi, txiribiton, irentzizak txip elektroniko hau, irentzi lasai-lasai, eta txiribiton hartaburua doktor honoris causa bihurtuko da. Txiribiton astakirtena, enziklopedia ibiltaria izango da. Hartu lasai asko. Jan, beldurri gabe. Ilustratua izango aiz orduan, txibiton. Tira, Jan, bai, ire inteligentzia frogan jarriko diagu eta. Txiribiton, kontxo, hau ez du gozaria. Hau txip elektronikoa duk, ez duk esnekatilurik behar. Irentzi lasai. Listo dago. Orain ikertuko dugu bere inteligentzia. Adibidez. Hello, Txiribiton, how are you? Zer iruditzen? Pilaz, Txiribitonek inglesez ikasi aldu ba. Txiribiton, my name is Txirri. Bapo, jarraitu nela. Txiribiton, his name is Mirri. Kontu zo esaten duan, nien hau jomeini, Ze, Mirri, inbiria daukak, ez da, harrituta utzi du, ez da? Ni pentsar, trampa hutsa, izan dukoru. Hori, seguru Txiribitonek turuta elebiduna erosi duela. Euskeraz eta inglesez egiten duena, seguru. Ez. Txiribitonek talentu hori jaso du nik eman diodan txip horretatik. Argi dago, Mirri eta Txiribiton denok. Nire asmazio honi esker, aixe lortuko dudala atzerrian ikasteko beka. Stop. Estrankeriara joateko beka hori merezi duen bakarra, neu nauk, hori ze baiet. Jo, pelaz, nitza. Txip tenteltronik hori janga bere, hitzeite dianik, Obon? Euskeraz, erdaraz, frantzesez, erruseraz, baita italieraz ere. Italiera... hori egia baldin baduk ezeidak. Nola esango kekik italieraz, nire amonak mariko ringo itxusi txiki bat opari dit. Hala, harrapazak. Italieraz. Italieraz. La mia amoni marigorrini zenatxini justu orain naukon da akordatzen. Tira, hitzegintzat, altuxiago hitzegintzak, motel. Elas, astu izaidala, astu! Narru zendoalena, betiko hitzekin bera. Astu zait. Astu zait. Astu zait.
ze buru txarra dudan dena hasten zait. Ai, ahaztu zait, ze buru txarra dudan dena ahazten zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, erori zait. Ai, erori zait. Ai, ze baldarra naizen dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, ze baldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, segindu zait. Ai, segindu zait. Ai, zenarratxan naizen dena zikintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen, dena zikintzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Oho! Finala, finala, finala! Zer duzu, neska? Berriz ere kopetilun? Bueno, agian pixka bat bai. Egunen batean, zure izena ondo ikasiko dudala zein egiten dizu. Ez da hori, Pepito. Begira, Mirri eta Txiripitonek ikasgai liburua lapurtu didate. Eta gainera uste dut Txirri ere beka lortzeko azpijokoren bat edo asmatzen ari dela, Beno, utzi horien bihurrikeria gerorako gure ikazkinak ez baitira gure kontuekin aspertzera etorri. Finala jokatzera baizik, superfinala! Aizue, ia da, finala egin behar dugu, baina horretarako gora ditzagun zeintzu diren gaurko finalistak. Lehenengoa, Aritz Urbieta dugu, ikaragarri gustatzen zaio futbolean ibiltzea. Eta gainera, hondartzara joateare asko gustatzen zaio barkatu. Baina eta guztiz ere ez, Zumarragan egoten da oporretan. Beraz, txalo bero lehenengo finalistai eta sorte hone, Eta bigarren finalista, neska dotore hau, Carla Blasco Deimaz Alonso, margolaria, musika eta futbol zalea. Oporrak atrakzio parke batean pasako lituzke barkatu, eta bere sendia eta klaseko lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalo! Tira, eta gure lehiakideak hobeto ezagutzen ditugunez, etor dadila Felipe! Pelota eskutan hartuta zutan, irrikitan bai dago jolasteko, beraz Aritz, nahi duzunean, animo! Venga! Ui! Iu! Ba! Animo, Aritz, osugi! Bi! Aki! Ui! Iru! Aritz Peñubilidea zortzi sartu ditu, eta orain ikusi zagun Karlak zer egiten duen. Beraz, Karla, hartu zure lekua. Aupa, Karla! Eta animoen nahi duzunean. Iu! Ba! Larkazizia! Bi! Iu! Ui! Iu! Iru! Iu! Lau! Songitzea! Ui, oain ez! Iu! Bo! Iu! Ui! Oi! Sei! Zazpi! Erki, Karla! Zortzi hori bai! Bederatzi! Ederki, Karla!
Aste finala. Aste finala, final mundiala lagunok. Aritzek 8 sartu ditu, eta Karlak berriz 9. Beraz, badauka gorgo garailea, eta opariak datuzela mesedez. Ara txirrinda! Ara! Karlak eramango duen txirrinda dotorea. Eta aritzentzako nola ez motxila polita hau. Txaloa beraientzako, diek ederki Final polita. Eta izue, fijatzen bazarete Karlaren arpegian, traketan kabitu ezin dabile, eta ez arritzekoa, bizikleta honek edo zein utziko lioke arpegi alaituta. Gaurkoz, nahikoa jolas egin dugu. Gero arte, agur!
Primeran. Iupi! Laizter nire helburua lortuko dut. Gora, txirri! Zuek ze uste duzue? Posible dela mirri bezalako artaburu bat pertsona argi eta burutsua bihurtzea? Nik ere ezinezkoa zela uste nuen, baina gaur lortuko dut. Betirako aldatuko dut mirri atorrante ziztrin hori. Kosiko dut. Ni pentsat, mirri ez dik inork ere aldatuko, haixue. Munduan ez dago nire kategoriako perlarik, Eta estrangeriara ikastera joateko beka hori, aidean irabasiko diat mundu osoan erreberentziak ingo dizkidate. Oh, Mr. Mirri, please. Oh, Monsieur Mirri, s'il vous plaît. Miraria beharko dukik, miraria beka hori irea izateko irabazteko motel. Inbidiotsua, nire talentua gaindi ezina duk, Nire talentua arpako jotzeko aizi bai hortan benetan abila aparta. Baina hortik aurrera, ka, mirri. Melontzio. Zerbait aztu zeik, ala? Duda bat etorri xedak. Duda bat. Eta nola ingokeik, mirri, oraindik ere askarrago, bizkorrago, jakintxuago, kompletoago izateko. Oso erreza da, begira. Nik ikaua zabal-zabal jarri, zabal-zabal iriki, eta nik bertan txip bat sartuko diat eztarritik behera. Horren ondoren, handagoen kabina hartan sartu, saio atomiko bat egin, eta kitxo, dena egin egongo da. Aixue, aholku bat beharko nuke, Zuei, sirbitzen zaizue. Kirten honik kasu egin beharko nioke? Ez dakit mai, seguru? Txirri, zinezkoa duk, impiusiblea duk, mirriren inteligentzia eta ospiona hobetzea. Baina nire lagun hauek nahi dutenez, tira. Bai? Orduan hasiko gehiu lanean? Nahi duenean, fantasma! Tira ikusi ondo. Gozua izango da, txipori. Begira ondo, mirri. Hemen dago, ire bizimodua aldatuko duen asmazio itzela. Tira, jantzak. Zer? Gatza falta zaiok. Gatza falta zaiok. To. Ire neurrian botaiok nahi duan guztia. Hori da. Ondo hasi gaituk. Eta orain mirri, ator nirekin traste honen barnera. Ator kabinara. Sartu. Primeran ondo hasi gara, orain ikusiko duzue. Mirri bezalako artaburu bat, astak irten bat, persona jakintzua, pailazo prestua eta horregarria aterako zaigu. Zer, esperimentua noiz hasiko irrikitzen egongo zera ez da? Nire bai, beraz, has gaitezen lanean, ea. Abiadura bider espazioa, berdin energia sinergikoa. Pi gehi errebiken V bikoitzaren errokarratu A. Kitxo! Orain!
Lagunok, zuekin mirri eraberritua, mirri berria, mirri aldatua! Hanka sartu dut, nire adiskidea atera ordez katxalote bat bihurtu dut, nire laguna. Ez, motel, ni betiko txiribiton nauk, eta ez katxalote arrunta. Eta mirri non dago orduan, non dago mirri? Ipotx zatarrorik kabina barruan ezkutatuta zagok, izututa. Gaitz erdi, sikiera garaiz iritsi gara berriz ere bera askatzeko zorian. Nigatik balitz, bertan zerratuta utziko nuke astebetean. Baina, txiribiton, izketan ari aiz! Txiribiton izketan ari da! Euskara garbian gainera. Konfundia da dau, hau miraria da, motel! Tipo azkarra naiz, horixe. Txiribiton izketan, hau momento historikoa da. Eza txiribiton eta zein duk itxura grazioso horrekin, motel? Oporretan noa Wisconsinera, turismoa egitera. Eta ik ere itxura patetikoa daukak, melontzio. Bye-bye! Txiribitonek hitz egiten du, hau zoragarria da! Ez dizuen dik esan ba, ni zientzilari hitzela naiz. Ea, orain mirri berriz ere birreskuratzea ondo ateratzen zaidan. Ea, orain ez dut fallurik egin behar, ea. Orain honetan, volumena, gehi volumena berdin, volumen itzela. Hori da, abiadura bidera abiadura, egundoko abiadura. Hori da, pi gehi V bikoitza berdin berakatzaren errokarratua primeran. Lagunok, zuekin mirri jakintzua, mirri poeta, mirri potentosoa. Orain ere Hau, albardau! Tu tanka, ta tanka, hau, albardau! Orain ere hanka sartu dut. Komantxea bihurtu zaigu. Irri apatxe, irri iratxe. Hau, albardau, komantxe, kaput. Ez aiz komantxea, apatxea aiz bezala. Jeronimo indioa bezala. Aizak, eta apatxean hizkuntza dakian ez, beste hizkuntzaren bat ere jakingo duk. Ingelesa adibidez. Pincho, how are the Tispamulus? Pincho, my name is Maishus. Mirri, bapo! Wonderful, Mirri, wonderful, good. Aizak eta beste hizkuntzaren bat ere jakingo du, zesango nik eri. Frantsesa adibidez. Sur le pont d'Avignon, on y danse. Sur le pont d'Avignon, on y danse, Txiribiton. Parfait, Mirri! Primeran, denetik ikasi dut. Orain, errusia hitz egitea bakarrik falta zain, motel. Moskutitxatorrek artisto, Malinskin, Arenik, Stalin, Eratxon, Gorbatsov, Putin balalaika! Bapo! Aizue, ez didazue esango bada, enaizela zientzilari peto-petoa. Txiribiton berriro ere hizketan jarri dut. Mirri indio apatxe bihurtu dut, eta iztuna, jakituna. Aizue, aurki mundu guztitik etorriko dira nire asmazioa eskatzera. Beka ez, urrezko beka emango didate niri, txirriri! Txirri,
Txirri, katxarro, ñoño. Txirri, katxarro, ñoño. Txirri, kabino. Ez, Mirri, ez. Txirrik talento handia du lehendik ere, hizkuntza jakin beharrik ez du denak ezagutzen ditulako. Ni talentuko gizona naiz, ez dut ez, hor barnean sartu beharrik, ez txipik jan beharrik. Bai, bardau! Baina ni ez, nazazu esartu, ni ez, txiribiton Mirri mesedez, ni ez dudala sartu nahi hor, demonio, ez. Txiribiton, ederkin gainatu diagu txirribagori hori, Ze uste zuen horrek, Galleta roskillero xikin askarri batzu jateagatik aldatu ingo ginela? Mesedez. Txiribiton, por cierto. Baina, nola moldatua esimutua izanik? Horren ondo, hitz egiteko eta hizkuntzetan eta. Ni betiko txiribiton nauk, eta ez katxalote arrunta. Jopela, txiribiton, genio itzela aizi, lotxagabe guztien, buruzagia txiribiton! Txiribiton, nik irabaziko duk urrezko beka, eta Oxfordeko unibertsitatean sartzen den aurreneko elefante babolio bekaduna izango aiz, Hoize. Bi urrezko beka eskatuko ditiagu, eta bi joango gaituk. Eta unibertsitatea espargarri batera joan beharrean, Wisconsinera joango gaituk, Turismo egitera, Erki, erabakita zau, Baina aurrenik, zerbait borobildu behar diago ez da? Txiribiton, hombrome, Haxema! Andereño edurne, bider andereño idoia, berdin andereño potola. Txokolatezko pastela, bider txiribitoren txirrindula, berdin aizta belarriak. Trikitraixa gehi porruxalda, berdin porrustada baten errokarratua. Hoxe! Donostiarrok, euskaldunok, txiribiton, eman. Donostiarrok, euskaldunok, zuekin, euskal zintzilari jator eta bizkorrena, ontxirri fantasmagoitia! Asto burua hundia, Vitoria, aborrantzado Toria, Vitoria, aborrantzado Toria. Aizu, ziri ederra sartu diote azkenean txirriri, Bai horixe, Mirri eta txiribitonek Oskarra irabazteko moduko antzezpena egin dute. Aizu, Oskarra ez dakit, baina gauza bat argi geratu da. Atzerrira joateko beka ez zigute gutariko inorri emango. Ez da txiripaz ere. Bosta xola, atzerrian ez bada, Euskal Herrian zehar majo bidaiatuko dugu. Oraindik plaza ugari bisitatu behar ditugu eta arratsalde gloriosoak bizi Txirri, Mirri eta txiribiton ganber horiekin. Aizu, ez uste duzue, 3 ipurterre horiek dagoeneko adiskidetu direla? Bai ala ez? Bai, ez dakite, aizue, txirri sutan zegoen hemendikan irten danean, Bai. Gauza bat egingo dugu. Peliperi hotx egingo diot eta giroa nola dagoen ikusiko dugu agur esateko garaia iritsi den honetan. Agur!
trulalai, altza Felipe trulalai, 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 altza Felipe trulalai, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Azta olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Azta olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Altza Felipe trulalai, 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 altza Felipe trulalai, trulalai.